herritarren eta administrazioan artean harremanak egon dira beti. Bai? Izan herritar norbanako bezala administrazioekin eta politika publikoekin eta sistema politikoekin harreman norbanakoak izan ditugu, eta izan ditugu baita ere harremanak gizarte mugimenduetatik edo izan ditugu harremanak ikuspegi komunitariotik. Kasu hontan, ikastaro hontan, zentratuko gana izango da, norbanako gisa partaidetza bultzatzen duen edo harremana bultzatzen duen metodologia batetan, hor hausaz hautatutako herritarrak administrazioarekin harremantzeko modu bat arakatuko dugu. Hausazko metodologia hauen bitartez, herritarrek norbanako gisa udalekin eta administrazioarekin harremantzeko modu berri bat edo modu berritzaile bat arakatu nahi dugu. Eta norabide hortan, bai esperimentaziotik eta bai hausnarketatik, bietatik uztartzen saiatzen geha. Horregatik, bai alde batetik esperientzia pilotuak abiatzean lanean aritu geha, beste alde batetik hausnarketarako guneak behar ditugu, eta hausnarketako gune horietan baita ere herritarrak eta administrazio publikoko eragile ezberdinak eta adituak, bai akademiatik, bai unibertsitatetik, edo bai beste esperientzia batzutatik, elkartopatzeko lekuak behar ditugu. Eta leku horietan, hausnartu udalok norekin eta nola, edo udalek nola eta norekin partekatu behar duten boterea. Garbi dago, botere hori, gobernantza publiko komunitarioaren ikuspegitik ere, bai herritarrekin eta bai beste herritarrez harago eragile entitate, gizarte zibil eta beste hainbatekin partekatzen dutela eta partekatzen jarraitu behar dutela. Orain erronka da nola, ze modutan eta ze bitartekotan. Eta hor herritarrek ere leku eukitzea eta herritarrek ere gobernantza publiko komunitario hortan kokatzeko aukera izatea, beraien ekarpena egitekoa, eta erronka izatea egindako ekarpen hori ere aitortzea, lekua egitea eta betetzea. Horrek emate baitio bai sinesgarritasuna haulako prozesuei, bai baliagarritasuna, eta horrek laguntzen du ere herritarren eta udalen arteko edo administrazio ezberdinen arteko harremanak sendotzen eta beraz gure komunitateak sendotzen baita ere. Gobernantza publiko komunitarioak ziurrenik erronka asko ditu eta eremu ezberdin askotan. Eta horien artean bat, herritarrekin harremantzeko modu anitzak behar ditula. Herritar guztik ere ez gaudelako modu eta maila berean parte hartzeko prest, modu eta maila berean parte hartzeko aukera edo jakintza agian ez daukagu. Pandemiak agerian utzi ditu ahuleziak edo begistan jarri dizkigun erronkak aipatzeagatik, bai aipatuko nuke alde batetik, bai erakutsi digula ze sare komunitario ditugun. Eta sare komunitario horietan ditugun indarguneak eta ahulguneak, eta bai erronka bezala sare komunitario horiek indartzearen garrantzia. Sare komunitarioak indartzeakin, adibidez, aukeretako bat edo lanetako bat izan daiteke elkarrekin hausnartzen jartzea, herritarrekin hausnartzen jartzea eta herritarrekin erantzutea gizarte bezala ditugun erronka batzuk. Eta hortarako, adibidez, hausazko metodologiek badute aukera bat edo eskaintzen dute aukera bat, elkarrekin esertzeko eta elkarrekin galdera, gizarte bezala ditugun galdera edo erronka potolo horiei elkarrekin erantzuteko. Behar dugun informazioa jasota, behar dugun hausnarketarako momentuekin, eta horren gainean proposamen eta ekarpenak eginda. Eta modu hortan, herritarren eta administrazioen arteko harremanak gerturatzen dira, indartze dira, baina gure sare komunitarioak eta gure komunitate ikuspegiak ere handitzen dira. Orduan, hausazko metodologiek eskain diezagukete olako ekarpen bat sare komunitario horiek indartze aldera.